zituztenen ahogortutzek salatzen duten egia azaleratuta oroitzea da euskaldunon premia. Historiak ezin du isildu herri baten histeria, bizkarra eman diguteneri erakutsi aurpegia. Anekdota bat izan ez dadin mendetako tragedia. Abuztu hartan tratatu ziren trapuzarren neurrira, gaurko arropa zarpailek ere badute beren distira. Ari batetik zintzilik utzi zuten hiri bat bizi da, eta mataza arilkatuaz goaz aurrera begira. Euren izenta izanak gugan josita gelditu dira. Gaur bezalako egun batean, 1808an, Frantziar okupatzaile general batek, mendik Donostiatik, agindu eman zuen armarekin aurkitzen ziren gipuzkoarrak ejekutatzeko, epaiketari gabe. Eta Donostiako biztanle batzuk ejekutatu zituzten. 5 urte beranduago, Sarraskia, 1813ko abuztuaren 31ean. Baina Sarraskia zuten burutu okupatzaileak, baizik eta komatxoen artean askatzaileak, Wellington generalaren armadako soldaduek. Hilketak, bortzaketak, suteak, lapurketak eta Sarraskia. Urtetan zehar ukatu egin zuten Sarraskia. Hamarkadetan Donostiako udala lekukoen bidez egia zabaldu nahian ibili izan, eta denborarekin egia jakin genuen. Baina egia gordin hori estaltzeko eta neurri batean bihurtzeko parametro militarretan kokatu zuten garaiko agintariek, bai Espainian, baita Frantzian eta baita Inglaterran ere. Gure biktimak alboko kalteak besterik ez ziren izan. Donostiako suntziketari ez zioten garrantzia izan. Gogoratzen zituzten borrokaldiak, militarren mugimenduak, bi armadaren arteko talkak. Egia bigarren aldiz eskutatu ziguten. Eta oraindik badagoela joera zenbait tokietan, zenbait komunikabideetan, militararen ospea goraipatzeko eta gure herriaren biktimak gerraren parte hartu ez zutenak, hain zuzen ere, ahaztuen zuruan mantentzeko. Gaur, esaterako, hemendikan gertu, mugako bidean, oraindik orain arlo militarrak nagusiak dira. Batzutan gure hirian bezala, eta orain dela 100 urte bezala esaterako. Emakumeen nortasuna ere ukatzen dute. Erdi aroan egongo bagina. Ez da gure jarrera ordea, ezin dugu inolaz ere zapalkuntza babestu. Gurea defendituko dugu, gure aitonen amonen ibilbideak, gure arbasoek pairatu zuten tragedia, gure biktimen izen abizenak. Izen batzuk zabaldu zizkiguten, Wellington dukea, Alaba generala, Castaños generala, Godoy, Napoleón, Emmanuel Rey, Graham, Borreroen izenak,
bosta jola euren izenen tamaina, korrotoa. Guk ordea eta berriz baditugu gureak. Garaiko gure anai arrebak, Manuel Gogorza eta Antonio Bengoetxea alkateak, Jose Pasaman Camino eta Miguel Martín medikuak, Evaristo, Xaviera, Bertín, María Antonia, Mateo, Donato, Joaquina, Eugenio, Juliana, gure anai arrebak, donostiarrak. Bereziki gogora ekartzen ditugu garaiko emakumeak, bortxatuak, humillatuak, isilduak. Garaiko Donostiako pregoneroa eta bersolaria Jose Vicente Etxegarai etorkizunarako idatzi bat egin zigun. Eta zera esaten zuen, mundua jakin dezan zer gertatu zaigun, hortan gaude. Jose Anartzek poema ederrak idatzi zituen. Maite ditut maite gure bastarrak lanburuan izkutatzen dizkidanean. Mikel Laboak abesten zituen bersoiek. Gure bazterrak ederrak dira benetan, jakin badakigu. Donostian bizi garenok ondo baino beto ezagutzen ditugu bazterroiek. Baina bazterrek gizakia gabe ez dute zentzurik. Guk osatzen eta betetzen ditugu bazterrak eta bide batez kolorea ematen diegu. Kolore horiek ez dira gureak, ez dira gaurkoak. Garai guztietako gizon eta emakumeek pintzela erabili dute ezagutzen ditugun bazterrak margotzeko. Eta kuadroa 1813ko gizon eta emakume horiek anonimoak izan arren urrezko trazakin pintatu zuten euren zatia. Beraz, haiekiko dugun zorra dela medio gora zuen. Hegoaldekoentzat Frantzi haundia ez da iparra, desberdin bereizten dira oraindik emetarra. Jasokabila eta jarraitu gurea baita indarra, arrazoia eta egia baita daukagun arma bakarra. Donostia, Donostia, historia bat mila mundu, egian jabe egiteko segi dezagun seguru. Naiz Europako hiriburuan bila jardun buruz buru, lehenik eta behin izan dadila justizian hiribu.